Egunon guztioi. Bueno, aurreko legegintzaldian asko hitz egin genuen Osakidetzako pertsonal politikaz eta legegintzaldi berri honetako lehengoko bilkuran ere gaiari helduko diogu Osakidetzako pertsonal politikari. Aurreko legegintzaldiko azkenengo plenoan EH Bilduk proposamen bat ekarri zuen Osakidetzako egiturazko plantilla 3.600 lanpostutan areagotzea. Kontutan hartuta Osakidetzako mai sektorialean zegoen ikerketa. Baina gobernua sostengatzen zuten taldeak kontra bozkatu zuten. Baina arratsaldean gobernuak bere kontseiluan 1.431 lanpostutan areagotzea planteatu zuen egiturazko plantilla. Ondoren Alderdi Sozialistak hauteskunde kanpainara eraman zuen 2.000 lanpostutan areagotzea egiturazko plantilla eta orain gobernuak konpromiso bezala legegintzaldi honetan 2.000 lanpostu areagotzea proposatzen du. Beraz, 3.421 iritsiko gara. EH Bilduk proposatzen zituen zenbakietara. Oso ondo, ongi etorriak, horrelako ekimenak lanpostuak erregularizatzera datozenak eta estabilizatzera datozenak urrats kualitatiboak dira eta posik egotekoa da. Madrilek onartutako 20/2021 legearen ondorioz Jaurlaritza mugitu behar izan da, pandemia aurretik ez bezala. Gogoratu, legeak plantatzen duela temporalitatea 108%-ra murriztu behar dela. Baina helburu hori ez da beteko. Eta zergatik ez da beteko? Egunerokoan Osakidetzako plantillan 44.000 pertsonari dira lanean, gutxi gora bera. Eta gutxi gora bera diot, ze hiletik hilera lanean ari diren pertsona kopurua aldatu egiten da. Beti ez da pertsona kopuru berdina lanean ari dena. Eta ez da bajengatik, oporrengatik, lizentziagatik. Ez da bakarrik kuestio horiengatik. Eta adibide bat jarriko dizuet, bakarrik kontutan hartuta jardunaldi osoz ari diren pertsonak eta kontutan hartuta hilabete arruntak. Adibidez, 2024ko apirilean jardunaldi osoz Osakidetzan 18.327 pertsona genituen lanean. Eta 2024ko maiatzean 36.384. Egia da, orain, egin diren opekin, hemendik eta urtarrilera 7.623 pertsonak plazak hartuko dituztela eta horrek egoera hobetuko du. Baina egia da ere, behar estrukturalak betetzen egon diren kodifikatutako lanpostuak desagertzeko arriskuan daudela. Gogoratu nahi dut, 2023ko irailetik azarora 119 lanpostu desagertu zirela, gogoratu nahi dut, otsailetik ekainera beste 500 bat, eta oraindik ere lanpostuak desagertzeko arriskuan daude Pradales jauna. Baldin eta ez baldin badira azaleratzen eta kodifikatzen. Ze gogoratu behar dugu, legeak epeak jartzen dituela, 9, hilabete eta 3 urtetakoak. Eta epe horiek bukatzen direnean, bi aukera daude, edo kodigoak azaleratzen ditugu, edo bestela programa kontratu bidez, eta programa kontratu bidez betiko gurpilean sartzen gara. Beraz, ezin ditugu betiko akatzak egin. Beraz, funtsezkoa da langileak lanpostuetan egonkortzeaz gain, Osakidetzan beharrezkoak diren lanpostuak identifikatzea. Beharrezkoa da, behar ditugun pertsonala izateko. Eta horretarako, ezik aztertu behar da, ditugun premiak, ditugun lankargak, kodegabeko lanpostuak azaleratzeko, dauden beharrak identifikatu eta plantilla bat zehazteko. Plantilla bakar eta gardena. Eta berandu bada ere, Martínez jauna, orain da momentua horretarako. Ezin dugu jarraitu bi plantillarekin. Osakidetzan bi plantilla ditugu. Egiturazko plantilla eta plantilla funtzionala. Eta bi termino horiekin jokatu da urteetan, errealitatea eskutatzeko eta sustatu den temporalitatea eskutatzeko. Eta bada garaia, eta ez naiz aspertuko hau esateaz, plantilla bakarra, gardena, zehazteko eta behar ditugun premietara egokituko den dimentzioarekin. Eta hau esaten dut, ze zaiak berak aurreko legegintzaldian egin genuen galdera bati erantzunez, aitortu zigun,
Osasun sailak ez zuela lanpostuen zerrenda bat. Gainerako sail guztietan dago lanpostuen zerrenda bat. Osakidetzan, ez, bi plantillekin jokatu da. Baina noski, jarraitzen badugu ere, egun indarrean dagoen kontratazio ereduarekin, ez da posible izango profesionalak erakartzea, eta ez da posible izango Osakidetzan profesionalak mantentzea. Astelenean, Osakidetzako langile batekin egon nintzen, eta berak lan egiten duen zerbitzuan esan zidan, erizainak badoa zela. Eta zergatik esaten zidan hau, ba esaten zidan, eskaitzen zaizkien karteldegiak eta baldintzekin ez daude ado. Ze gertatzen da, orain daude intentsiboetan, gero daude pediatrian, gero daude urgentzian, eta horrela ezin da lanik egin. Bat, formazioa ez dute lortzen, eta lortzen duten ezagutzare ez da kapitalizatzen, galdu egiten da, eta horrek ez du laguntzen asistentzian hobetzen. Beraz, kontua ez da medikuak dauden edo ez dauden. Kategoria guztiei eragiten die gaur egun Osakidetzan dagoen kontratazio ereduak. Eta ostiralean egon nintzen lehen arretan eta etenik gabeko arretagunetan lan egiten duen mediku batekin. Eta saldu zidan pribatura joateko egin dioten lan eskaintza. Eta profesional guztiak bat datoz. Oso erreta daude Osakidetzan dagoen kontratazio ereduarekin eta pertsonal politikarekin. Eta gakoa da, Osakidetzaren egoera aldatu nahi badugu, eraldatu nahi badugu, pertsonal politika eta kontratazio eredua. Beraz, alde batetik, Osakidetzako plantilla zehazteko dauden premiak, lankargak, baloratu behar dira, kode gabeko lanpostuak azaleratu behar dira, eta hori da gure proposameneko lehenengo puntua. Hori da eskatzen genuena. Ezika dauden premiak baloratu, lankargak aztertu, kodigoak azaleratu, zeren ezin dugu jarraitu Osakidetzan salbuespeneko politikekin, ordu estrekin, autokontzertazioarekin eta osagarrien ordainketekin. Hori bukatu behar da. Eta bestetik, plantatzen genuen, ze oso lokalizatuta daude, zeintzuk diren, betetzeko saiak diren lanpostuak, eta ez da bakarrik lehen arretan, baita ere eskualdeko ospitaletan eta emergentzietan, eskatzen genuen, lanpostoiei arreta berezia jartzea, eta neurriak hartzea, ba lanpostoiek estaltzeko. Eta ez da diru kontua, hori ez da konpontzen diru gehiago ordaintzarekin. Beste hainbat pizgarri egon daitezke, noski. Horrek eskatzen du ere, oinarria guztietan, lanpostu guztietan lan baldintzak aldatzea. Sistemikoa izan behar da. Eta gero, lanpostu horietan, arreta berezia jartzea. Eta horri izan daiteke, malgutasuna euren jardunaldia antolatzeko, puntuazioa, jatorduak sartzea, formaziorako erreztasunak ematea. Baina sistemikoa zari naizenean, funtzeskoa izango da, asistentzia, ikerketa eta formazioarekin arauz lotzea. Eta irutze zaigor, urratz bat eman behar dela, eta lehen arretan ere urratz bat eman behar dela agendak, beraien agendak antolatzeko autonomia izateko. Helburua izan behar da pazientea. Helburua izan behar da asistentziaren kalitatea hobetzea. Osasun sustapena egiteko baldintzak sortzea. Osasuna sortzeko inguruneak eraikitzea. Ez da bakarrik, Pradales jauna, eta zuri berezik aipatu nahi dizut, ez da bakarrik sarbidea alik eta azkarrena izatea eta gaixotasuna itxaron zerrenda gabe hartatzea. Osasuna eraiki behar da. Biziko garen urteak alik eta autonomoenak eta mendekotasunik gabe izateko. Eta ez da bakarrik bizi itxaropena areagotzea. Areagotu behar dena da bizi itxaropena mendekotasunik gabe. Osa, gakoa da bizi itxaropen horren kalitatea, bai? Eta horretarako, eta ez nahiz aspertuko esaten, longitudinalidadea eta jarraikortasuna garrantzitsua da. Eta badakigu horretarako zer den beharrezkoa, pertsonal politika aldatzea. Bai edo bai, ez dago beste ies biderik, ez dago. Ezin dugu kontsumo azkarreko osasun sistema publikoa eraikitzen jarraitu. Gero eta tratamentu farmakologiko handiagoan zentratzen ari dena. Eta horrek lotura zuzen dauka gobernantza ereduarekin, planifikazioarekin, pertsonal politikarekin. Eta lege gintzaldi hau probestu beharko genuke, guzti horri buelta bat emateko, zeia da denbora asko galdu da.
Eta batzordean esan nuen bezala, eta gaur berriz esango dugu guzti hau, nahi dugulako lanera posi joango diren profesionalak izatea. Profesionalak zaindu behar dira, profesional horiek herritar guztion osasuna zaindu al izateko. Azkenean guztiok elkar zaintzeko. Eta norabide horretan, amaiera eman behar zaio, opetara aurkeztu behar izateari etengabe. Etengabe opeak eta bata eta bestearen atzean, lekualdak eta lehiaketak, etengabe langileak samatzen duen sistema. Zaskenean beraiek ziurgabetasun batean aurkitzen dira, ezin dute bizitza proiektuak eraiki, bajak hartzen dituzte ikasi ahal izateko, horrek ere asistentzian eragina dauka, eta abar, eta abar. Eta administrazioak ere ez du gaitasunik urtero opeak kudeatzeko, ikusi dugu. Eta kudeak eta ere 21. mendekoa izan behar da. Ezin da errepikatu 2023 udaran ikusegin dituen ilarak, ez dakiko goan duzuen, edo ezin da errepikatu ope batetara aurkeztu behar izatea aurreko opearen emaitza jakin gabe. Edo hemen emaitzak ez direlako atera beste erkidego batzuetara joan behar izatea hemenko profesionalak ja beste erkidego batzuetan plaza eman diotelako. Beraz, eredu horrek langileak erre ditu. Eta zer esango dugu open ereduaz, gai horri ere, heldu behar zaio. Behar dugu eta merezi dugu legegintzaldi honetan ariketa zintzo bat egitea. Eta horregatik, egin genuen proposamen hau, ez? OPEi dagokionean, Osakidetzan lanera sartzeko, bizitza laboralean, OPE bakarra egitea nahikoa izatea, nota gordetzeko, eta gero aukera ematea, nahi duenak, aurkeztu ahal izateko, noski hau mai sektorialean adostu behar dela. Eta gero open kudeaketa askartzeko neurriak hartzea. Bai? Legegintzaldi hau egiturazko neurriak hartzeko legegintzaldia izan behar da pertsonal politikari dagokionean. Eta guk koherentzia osoz gure legina hor zentratuko dugu, orain arte bezala, politika horiek irautzen. Pertsonal politika eraldatzen, planifikazio gabezia alboratzen, inertziaren gestioa baztertzen eta privatizazioari bidea izten. Eta norabide horretan aurkituko gaituzue. Esan, gaurkoan, egin dugun ekimena dela eta zuzenketa jaso genituen, egon ginen aztertzen eta aukera izan dugula gobernua sostengatzen duten taldeekin akordioa lortzea. Eta akordioa ona da. Oinarri on bat da, aipatu ditugun neurri guzti horiek lantzen hasteko eta garatzeko. Baina gero akordia garatu behar da eta bete behar da. Bai? Baina abia puntu ona jartzen dugu, oinarri ona jartzen dugu lanerako. Eta por cierto, poste naiz lehenengo aldiz, gobernuarekin hitz egiten eta horrela, ez da betiko erdibideko hori, ez? Gobernua jarraitu egiten, jarraitu ez, oraingoan gobernuari dei egiten zaio, zele insta, al gobierno, erdibidekoan, eta bueno, hor ikusi dugu ere aldaketa bat eman dela, eta hori ere, esan behar da. Bai. Orduan, oinarria ona da, orain, bete behar da, lan egingo dugu akordio hau betetzeko, eta ez bada betetzen ere, kontu eskatuko dugu, eta esango dugu, gainean egongo gara, jarraipen, zorrotza egingo dugu. Eta bukatzeko, irakurriko dut, lortu dugun akordioa. El Parlamento Vasco insta al Departamento de Salud a finalizar los procesos de consolidación de las actuales OPEs y a profundizar en las medidas de mejora de la gestión y resolución rápida de las OPEs. Realizar una valoración de las necesidades asistenciales y de las coberturas necesarias que existen en cada una de las OSIs y ordenar la plantilla de cada OSI conforme a la realidad de cada centro, en colaboración con los órganos de representación. Hau da, OSIetan dauden langileen ordezkaritzarekin. Eta hirugarrena, abordar en el seno de la mesa sectorial, langileen ordezkaritzarekin, fórmulas que den mayor estabilidad al personal y revisar el modelo actual de convocatorias de OPEs.